Kaixo eta onkixin bertze egun batez zonat magazinera gaur asteartea dugu, abenduaren 20a, hortxean ikusten ditugu gabonak hor ondoan, olentzeroren bonetaren puntia hori ikusten dugu hor hortzimugan. Eta gaurkoan guk bertze bi elkarrizketa izanen ditugu. Alde batetik Salvadorreraino joanen gara eta bertzetik baitere hemen Nafarroan geldituko gara. Lehenik eta behin, Inigo Odriozolarekin egonen gara, bera Tau Fundazio, gobernuz kanpoko erakundea den fundazio horretako kide da, eta haiek bertze ONG batzuekin batera, esposizio bat erakusketa bat antolatu dute, argazki erakusketa bat zehazki, Deskartados izenekoa. Ultzaman egonen da, abenduan zehar, eta argazki erakusketa horretan El Salvadorreko landa eremuko helduen bizi egoerak islatzen dira ikusteko, nola bizi diren hainbat persona, milaka pertsona heldu pentsiorik gabe eta bertzelako baldintza gogor batzuetan, Inigok, errango digun bezala, balio du ikusteko hango egoera zein den, baita ere pentsatzeko gure egoera nolakoa den. Eta ea, hemengo gure helduak, gure zaharrak nola bizi diren. Bigarren elkarrizketan, Angel Rekalde Navarraldeko eledunarekin egonen gara, bertze behin Durangoko azokako esperientzia zer moduz izan zen kontatuko digu, eta, bertze hainbat kontuz ere arituko gara, Banu Kasiez, Federico Krutbigez, eta, nazio kontu ez, baita ere, zergatik ez. Guzi hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko, efemerideak. Abenduaren 20a zen 1788an, Cristobal Kolonen errautsak jaso zituzten Santo Domingoko katedraletik eta La Habanara eraman zituzten. 1944ko abenduaren 20an, Frantzian, Le Monde egunkariko lehen alea kaleratu zuten. Eta 1973an, etak Luis Carrero Blanco Espainiako presidentea erail zuen Madrilen kotxean zioala bomba bat leherraraziz. Berarekin batera, kotxean zioazen bertze bi pertsona hil ziren. Eta 1979ko abenduaren 20an, Kongresuak langile estatutua aprobatu zuen. Ikus dezagun baita ere, aste honetako agenda kulturala. Asteazkenean, Euskarazko irakurketa klubean, Arrosadiako liburutegian, Irene Nemirovskaiaren Arimen maisua liburuaz arituko dira. Jardueran izen emateko formularioa bete behar da, 6:30 izango da. Abenduaren 21an, San Tomas eguna ospatuko du Zaldiko Maldiko elkarteak, 7:30 aitzinera, txistorra, ogia, ardoa, musika eta abar luzea. Hortzegunean, bertso saioa Mintxo Astiz eta Odei Irigoienen eskutik, goizeko 10etan, Iruñezar AEK Euskaltegian. Bertso saioa ere, Ekine Zapiain eta Xabat Ilarregiren eskutik, atxaldeko 6etan, Iruñezar AEK Euskaltegian. Kiki Milu, Animaliak eta zu, Ipuin kontalaria, Musas eta Fusasen eskutik, egonen da, arratsaldeko 6etan, Zibibox Jus Larrotxan. Eta Biziraun erromeria Terminal Tabernan Euskal Jaia dela eta atxaldeko 7:00 aitzinera. Hortziradean sortu zure Gabonetako postala, lettering saioa Gabonetako postala sortzeko, eskuz idazteko artea ederra dena praktikatzekoa, Eguberritako postal ederrak sortzeko erabiliko da. Estitxu Larrea Leatxeren eskutik. Plazaldean goizeko 10:30 12:00. Launbatean, horra, hau espektakulua, emanaldi komikoa, Popi and Zarratrako, Pailazoek eta Berriozarko aurreta gazte taldek parte hartuko dute. Magia eta musika emanaldia eskainiko dute. Berriozarko kulturgunean goizeko 12:00 izanen da. Eta datorren astelenean 26an, Grinch filma euskaraz, Sarrigurengo Oianburu aretoan, atxaldeko 8:30. Eta baita ere, aurrentzako zinema euskaraz, ezusteko filma eskainiko da atxaldeko 6etan Burlatako kulturretxean, sarrera doan leku kopurua bete arte. Eta gaurkotasunari errepasoa egunkarien azalak ikusiz. Diario de Notiziasen konstituzionalaren alde kontserbadoreak eragotzi
egin du Senatuak bere erreforma bozkatzea. Hori jarri dute lerroburu handian. Erabakiak, seibos, aurrekaririk gabeko krisi instituzionala ireki du. Ukitutako bi epailek beren errefusatzearen aurka bozkatu dute. Argazki handi batean, Maialen Lujanbio eta izenburuan, espero dut emakumeek plazetan duten zentraltasuna mantentzen jarraitzea. Berri gehiagotan, Nafarroako artzainek Amerikan egindako 150 argazki baino gehiago biltzen ditu liburu batek. Baitere, munduko koparen garaipenak krisia alboratzen du Argentinan. Tumoreak dira heriotzen arrazoi nagusia Nafarroan, eta zenek maskaren zati bat ordaintzea eskatzen du foru parlamentuak. Diario de Navarran lerroburu nagusian, konstituzio zatitu batek geldiarazi egin du Sánchezek botere judizialaren gainean egindako erreforma espresa. Bosten aurkako 6 botok aste honetako eztabaida geldiarazi du Senatuan. Argazkian Talleres Ismale Liras enpresako langile batzuk zubi altxagarria probatzeko lanean ari dira, eta izenburuan benetako proba estutasunekin Frantziako portaletik zioan auto batek zubia desblokeatu zien erregemagoei. Berri gehiagotan, lehen mailako arreta heriotzaz zaurituta dago, dio foro medikuak. Eta zailtasunak Nafarroan 200 profil profesionaletako langileak lortzeko. Gara egunkarian, lerroburu nagusian, aginte agortua duen konstituzional batek debekatu egin dio Senatuari botoa ematea. Auzitegi konstituzionalak botere legegilean esku hartu zuen atzo PPek auzitegi konstituzionala eta botere judizialaren kontseilu nagusia berritzeko zuzenketen aurka aurkeztutako kautelazko neurriak onartu baitzituzten. Argazki batean, urjauzi bat ageri da eta izenburuan, planetaren 130 babestea adostu dute COP15 bioaniztasunaren konferentzian. Baitere, Maialen Lujanbioren argazki bat eta bere hitzak izenburuan gure inguruari buruz kantatu nahi nuen. Berri gehiagotan, Lakuako arduradunak arrazistatzat jotzen ditu Hendaiako kontrolak, eta Europak gasaren muga onartzen du ikatzaren kontsumoaren gorakada batean. Berri egunkarian lerroburu nagusian, Espainiako auzitegi konstituzionalak zigor kodearen erreforma eten du. Epaileek PPren elegitea onartu dute eta Espainiako gorteen lege baten tramitea gelditu, diktadura amaitu zenetik lehenbiziko aldiz. Kongresuak onartu ondotik, Senatua etzi zen bozketa egitekoa. Argazki handi batean Maialen Lujanbio ageri da, eta bere hitzak jarri dituzte lerroburuan. Txapela lan baten emaitza izan zedila nahi nuen, eta ez edonola iritsi beharreko zerbait. Berri gehiagotan, Europar Batasunak akordioa egin du gasari buruz, eta gehienez 180 euroan ordainduko da. Europako batzordeak proposatutako mugaren oso azpitik ezarri dute prezioa 27 estatuk. Batzordeak muga kendu ahal izango du hornidura arazoak badira. Berri gehiagotan, Osakidetzako sindikatuek protestak hasiko dituzte aste honetan, eta 8 urteko epean planetaren 130 babestea adostu dute COP15 goi bileran. Eta Euskal Herria irratian, Mirian Otxotorena NNPk ZPNeko lehendakariaren hitzak, sektore ekologikoaren privatizazioaren bidea irekiko du foru dekretuak. Ekoizpen ekologikoa ziurtatzeko eredu publikoaren defentsa eginen du sektorearen kontrola egiten duen Nafarroko nekazal produkzio ekologikoaren kontseiluak eguerdian. Bertzetik, Olentzero Iruñeko karriketara itzuliko da. Eta azkeneko berre batean, LGTBI+ kolektiboek eta langileek murrizketak salatu dituzte Nafarroko gobernuaren zerbitzuan. Deskartados argazki erakusketa hori Elizondon egon da eta Nafarroko bertze toki batzuetan erakusketa hori erraten genuen moduan El Salvadorreko landa eremuko helduen egoera isladatzen duen argazki bilduma hori eta orain abenduan zehar hilabete batez egonen da
ultzaman baitere, eta argazki horren atzean eta argazki horren prozesuan zer dagoen azaltzeko Inigo Odriozolarekin gaude, Tau Fundazioko kidea da bera, eta haiek Onai ONG-arekin batera, esposizio honen antolaketan ibili dira, eta bera kontatuko dugu zertan datzen erratek genuen kontu guztiago. Atxalde hon, Inigo? Kaixo, atxalde hon, bai. Mil esker gurean egoteagatik, Inigo. Bueno, modu labur batean errateko zertan datza Descartados argazki esposizio hau? Bai, bira, argazki erakusketa honetan agertzen den errealitatea da El Salvador, Erta Amerikako herri txiki hortako landa eremutan bizi diren pertsona nagusien egoera. Hori da, pertsona nagusiak, agertzen dira pertsonen erretratuak eta beraien pixka bat testigantzak eta beraien biografia edo bizitza nolakoa izan den. Eta erakusketa ere sailkatzen da edo dauka hainbat gai jorratzen ditu beti pertsona nagusien eskubideekin eta zerikusia duten gai desberdinak, hezkuntza, diru sarrerak, osasuna, biolentzia eta etxebizitza habitata. Pixka bat hortan, eta agertzen dira hainbat pertsona, beraien testigantza ematen eta errealitate hori pixka bat ikustarazi nahian eta gizarteratu nahian bai. Zergatik El Salvadorreko landa eremuko pertsona helduak, zergatik erabaki duzu egitea argazki erakusketa? Bai, kasu honetan, komentatu duzu moduan, antolatzen dugu Onai eta Tau Fundazioak garapenerako Gobernuskapoko erakundeak hemen Nafarroan gaude, eta biak daramagu urtea desente, ja 15 bat urte edo, El Salvadorren garapenerako lankidetzako proiektuak garatzen hango erakunde batekin, Kordes izenekoa, ez? Kordes hau Gerra Zibilaren ondoren sortutako ONG-a da, eta beraien ONG honen barruan badago pertsona bat, aktivista bat, Emilio Espin izenekoa, El Salvadorren ezaguna den pertsona bat eta koherentzia handikoa, konpromiso handikoa, eta berak erakunde barruan egin zuen hausnarketa bat nola pertsona helduak nahiko ahaztuta daude garapen prozesu guzti hauetan, proiektu hauetan. Askotan igual lan gehiago egiten dugu emakumeekin, aurrekin eta baina ze gertatzen da pertsona nagusi horiekin, ze herrialde hauetan ere azkenean bizi esperantza ere poliki-poliki baina honditzen di, orduan daude guztiz ahaztuta, pentsatu behar du El Salvadorren adibidez, pertsona helduen bostetik batek bakarri daukala pentsioa. 800.000 eta piku pertsona heldu baldin badira El Salvadorren, horietatik bostetik batek bakarri pentsioa. Orduan, egon behar dute, bere behin bizitza osoa zerbaitetan, beraiek esaten dute, nos rebuscamos, ez? Beraien baratzakin, beraien behiak edo fruta arbolak, zerbait saltzen, pixka bizitza aurrera emateko. Orduan, kasu hortan ikusten zuten, ez zegoela inongo politikarik beraien alde, eskubideak ez zirela beraien eskubideak bermatzen. Orduan, egin dute prozesu bat, non ere bai eragin politikoa dagoen atzetikan, legeak lortzeko, aurrekontuak eta bar, eta bestetik pixka sentsibilizazioa. Eta orduan erabili dute, edo baita ere gu bezalako erakundekin lanean ari garen garapeneko proiektuetan, baina baita ere sentsibilizazioen hezkuntzan iruditzen zitzaigun interesgarria hau dena gizarteratzea, eta sortu zuten eta egin zuten Descartados izeneko liburuzka bat, argazki liburu bat, eta argazki erakusketa hau, pixka bat hau errealitate guzti hau, ezagutarazteko eta horren aldarrikapena egiteko bai. Ze argazkiak aurkitzen ahalko ditugu bertan, ezagite pertsona baten eguneroko bizitzaren momentuak adibidez? Bai, pertsona hauek egia esan landa gunean dauden pertsona helduak dira, beraien etxeetan, eta batzuk nik ezagutzen ditut bertan egon naiz, eta Lina edo Carlota edo Feliz bezalako pertsonak, beraien etxean argazki bat, edo ez dakit, beraien baratzatxoan lan egiten, beraien igual bilobekin, zaintzetan eta hemen bezala emakumeakan eta emakume aldeak lan handia dute,
bueno, horrelako egunerokotasuneko, baita ere igual bikote baten argazki bat, bueno, hainbat olain egunerokotasunean, batzuk, argazki batzuk igual, bueno, goragoa dira, igual ikusten da pertsona bat bere biloba zaintzen ezintasun bat duena, eta orduan, bueno, ikusten da hor dauden zailtasunak atzetikan, baina, bueno, uste dut ere mantentzen duela, argazki horiek mantentzen dutela, batzuk igual gogortsuagoak izan arren etika beti mantentzen dute, eta bueno, alde batetikan ere igual, argazki horiekin ikusten da zailtasunak, ikusten dira beraien bizitzako zailtasunak, baina baita ere guk islatu izan nahi duguna da, eta hezkuntza proiektu honek ez bakarrik erakusketa bat, baizik eta badaude atzean beste ekintza batzuk ere, ez direla biktima bakarrik, pertsona nagusi hauekan antolatu egin dira, esan dudan prozesu guzti honetan, 2005an Emilio Espin, Kordeseko aktivista honek, bultzatu zuen Tekoluka herrialdean eta landa eremuko komunitateekin batera esan zuen, gu antolatu egin gara, pertsona nagusi bezala, eta antolatu zuten, eta sortu zuten arte izeneko erakunde bat, pertsona nagusiekin. Eta lehenengo lanak izan ziren, udaletxera jutea, udaletxe aurrera, eskatzera, ez zegoela politikarik, ez zegoela aurrekonturik bere entzat, ez zegoela bat inungo zerbitzurik, orduan oso prozesu interesgarria izan da, eta lortu dute 2016an Tekolukan izan zen El Salvadorren lehenengo herria izaten udal politika bat pertsona nagusien alde, eta hori izan da prozesua, eta lortu dute gero herrialde osoan lehenengo politika, pertsona helduen aldeko lehenengo politika izatea 2017an, Marko juridikoan lan handia egin dute, orain gertatzen dena da hori aurrekontuak eta ez direla hain ondo bermatzen instituzio hauetatik, Orduan, eragin politikoa jarraitzen dute egiten, hau dena pixka bat legu guzti hauek eta marko juridiko nahiko osatu hau benetan aplikatzeko eta martxan jartzeko, eta bitartean ere izan dute antolaketa alde batetikan, eta gero egin dutena da, arte beraiek ere arte elkarte honek, adibidez inguruko komunitateko pertsona nagusiak den jarraipena egin, nola dauden gure bizilagunak, pertsona nagusiak nola bizi diren, ze behar duten, eta pixka bat, hori, sare ere laguntza sare bat ere osatu dute, baita ere nazioarteko elkartasuna hor dago, Kordesek daukan aliatuekin nazioarte mailan ere errekurtsoak eta lortu ditu, eragin politiko prozesu hau bultzatzeko, baina baita ere egunerokotasunean pertsona nagusi hauen beharrak eta asetzeko, gero ere beste gauza interesgarri bat izan da, hemen guk baditugu jubilatuen etxeak eta han ez duten horrelako gauzik, orduan Tekolukatikan hasita, jundira irekitzen hainbat beraiek esaten dute casas de dia, pertsona nagusientzako, han biltzeko, elkartzeko, hainbat zerbitzu, osasun zerbitzuak, jundira pixka bat osatzen zerbitzu desberdinak, bai beraien antolaketa eta eragin politikoarengatik eta baita ere kasu honetan nazioarteko elkartasunarengatik ere bai. Hortan gehiago sartu aitzinetik, Inigo, aipatu ditugu hemen, bi ONG, Onai eta Tau, Tau fundazioko kidea zara, konta ikuzu pixkat ONG hauetaz? Bai, gu ONG garapenerako ONG-a gara, honek esan nahi du, gure ikuspegia dela nazioarteko elkartasuna, Kasu honetan, Tau, adibidez El Salvadorren daramagu Kordesekin 15 urte baino gehiago lankidetzan, eta batez ere han Kordesek lan egiten du herrialdean hainbat lurraldetan, guk lurralde batean batez ere lan egiten dugu, San Salvadorreko
iparraldean, eta Libertad izeneko, landagunean ere bai, 3 herrialdetan, Aguilares, San Borota, Katxiko eta El Paisnal, eta normalean garapenerako erakundeok 2 modutan egin dezakegula, bat bertako erakunde batekin, zuzenean, beraiek ezagutzen dutelako bertako errealitatea, egiten dituztelako beharren diagnostikoak, bertako komunitatea, familiak ezagutzen dituzten zuzenean, eta beraiek gure laguntzarekin, baina beraiek osatzen dituzte proiektuak, eta beraiek dira protagonistak guri esanez, ze behar duten eta bar, eta hor, ja egiten dugu zubilan bat, dirua lortzeko, eta gero proiektu horiek garatzeko, eta ondo justifikatzeko, eta bar. Baita ere beste erakunde batzuk bertan espatriatuak izaten dituzte, edo bulegoak bertan, baina kasu honetan gure aldetikan ez dago hori, guk normalean egiten dugu bertako erakundeekin, eta nahiago dugu beraiek ere bai, bertako pertsona kontratatzea proiektu garatzeko, eta bar. Eta, kasu hor, bai, esan. Aprobetxatuko galdetzeko, ONG-en artean, entzuten da, eta gehiago ez, ONG-D horiek desarrollo garapena, zein da bere berezitasuna? Zergatik jartzen zaio bertze, ez? Bai, kasu honetan guk daukagun ikuspegia da, garapenerako ONG-ak gara, pixka bat gure, printzipioz, gure lurraldetikan, kanpo lan egiten dugunak, uste dugulako beharrezkoa dela gure, esango genuke, aberastasuna konpartitzea beste herrialde batzukin, daukagu ikuspegi global hori, hiritartasun globala sustatu nahi dugu, hau da, guk gure inguruan eta sentsibilea gara gure inguruko pobreziarekin eta gure inguruan gertatzen diren gauzekin, ez? Egia esan egoera soziala ez da erresa, gure inguruan ere, eta hainbat krisialdi, pandemia, orain gerrak ekarri duen, eta bar. Baina horrek afektatzen du ere bai beste herrialde batzutan, eta uste dugu, ONG hauek uste dugu, ere bai justua dela, ze guk ere bai askotan gure aberastasuna lortu izan dugu eta lortzen dugu oraindikan, hainbat herrialdeetan egiten dugun espolioaren gatik adibidez, eta orduan hori egon behar da hor restituzio bat, eta aberastasun hori ez bakarrik hemen, esaten dugu hemen aberastasun ere banatu egin behar digula, oreka bat lortu behar digula, guzti dugu globalki oreka hori justua dela banatzea. Orduan, garapenerako erakundeok hortan egiten dugu lan. Hori, adibidez egiten dugu Bolivian, El Salvadorren, Palestinan ditugu hainbat proiektu, eta ikuspegi horrekin lan egiten dugu, eta gero oso garrantzitsu ere bai da, hemen gure lurraldean ere bai hezkuntza mailan, kontzientziazio mailan eta ere bai lan egitea, ez? Azkenean, hori hemen askotan ikuspegi global horretatikan, adibidez kutsadura, zeinek kutsatzen dugu gehien? Kutsatzen dugu, ez? Estatu Batuak, Europak eta hainbat herrialdetan, eta gero aldaketa klimatikoa jasatzen dutenak gehienak, igual dira ez dutenak hainbeste kutsatu, ez guk Bolivian ikusten dugu lan egiten dugun komunitateekin, ez? Quechua komunitateekin adibidez, horiek ez dute ia kutsatzen, baino bai beraien egunerokotasunean, beraien produkzioan, nekazaritzan eta bar, eragina du beraien elikadura segurtasuna. Orduan, hemen aldatu behar ditugu, kontsumo mailan, produzio mailan hainbat gauza, eta inguruarekin argi dago, ikuspegi globalen ze garrantzitsua den, jakinda, bakoitzak bere eremutikan, hori, con enfoque global, baina lokaletik ez pixka bat ekintzak egin behar ditugula, ez, hori aldatzeko. Epatu zuen horrek adibidez, ez egit, mandizun noizbait sentsazioa, ez die, kristoin sumindura sortzen horrek, Quechua komunitate horri adibidez, ez? Jakitea, ostra, ari dela hor, zerbait aldatzen ez, idorte gehiago, ez dela inbertzeko izten, eta gainera jakitea ez dela, haiek sortu duten kutsadura baten ondorio, baizik eta munduaren bertze punta batean, batzuk bizi direlako etengabeko xauketan, ez dakit, noizbait ere sumatu duzu, izan duzu, ez dakit, aukera edo anekdota norbaitek errateko, ostra, eske begira, nik erreko nituen hango batzuk gustora. Bueno, a ber, igual, nire ez zait hori horrela parean tokatu, baina. A ber, leku hauetan nik usteet badakitela hori ere bai, noski, osea,
Bai, bueno, nik hori horrela ez dut sumatu, baina beraiek badaukate ere bai horrelako leku askotan gertatzen dena beraien egunerokotasunean eskubideak urratzen dituztela eta urratzen ditugu esan dugu, kasu honetan, inguru gorekin, baina zuzenean hango instituzioak edo orduan, ja nahiko lan dute beraiek lehenengo hori, kontzientzia arteko eskubideak dituztela eta hori aldarrikatzen hasteko beraien lekuetan eta nik hori esperientzia hori badaukat, beraien esnatzen direla ikusten dute hemen hori injustiziazko egoera bada, nola batzuk bizi dira ondo eta guri kostatzen zaigu. Gero ere bai, ikusten duzu ere bai, beste gauzatzuk ikusten dira, ze askotan horrelako egoeratan ere, zuk ikusten dituzu pertsonak pozik ere bai, ez? Orduan horrek ere bai, hausnarketarako ematen du, ez? Ze, karo, igual beraiek txikitatik ohituta egon daitezke, materialki edo ongizate maila eso altua izaten, bizitza den artean edo poliki, batzuk aurrera ateratzen dute, eta agian guk hemen igual, ongizate maila oso altura iritsi gara, baina ikusten ditugu ere bai pertsonak ez direlak hain, bizi arazo mentalak aipatzen dira, gazten artean ere bai, suizidioa eta orduan horrek hausnartzeko beta ematen dizu. Erakusketa honek ere bai, deskartados erakusketa honek ere bai, hortarako balio digu ere bai, azkenean ez da bakarrik ikusteko hango errealitatea, ze penan bizi dutena eta barrez da, gure buruari galdetzeko, nola bizi dire gure inguruko pertsona helduak, nola nahi dugu zahartzaroa guretzat. Agian ez gera konturatu, hemen ere bai, ikusten da urte askotan lortu ditugun eskubideak ere agian urratu nahi dizkigutela eta horren aurrean zer egiten ari gara. Geldiri gaude, antolatzen ari dira. Guk zer egiten dugu, ez dakit, balio digu hortarako ere bai, ez? Eta galdetzeko hori noruntzu nahi dugun gizarte bezala, ze mundu eraiki nahi dugun, eta nik hori gertatzen ere batutan, beraiek lan egiten ari dira, beraien eskubideak eta bermatzeko eta beraien ongizate maila hobetzeko noski, baina baita ikusten dituzu, hori, ez dakit, batzuk optimismo maila batekin, eta noski, egoera gogorrak dira, eta erakusketan ikusten ditugun egoerak gogorrak dira, baina ateratzen dute indarran nunbaitetik. Hor ikusten diran pertsona heldu horiek, emakumeak batez ere, ateratzen dute, gerra garaia bizi izan dute, gerra garaia ondoren eta landa eremuetan pobrezia maila altua da eta beti egon izan dira hor burrukan eta lortzen dute ateratzea modu baten edo bestean. Hau diozuna, Inigo, zentzait aski interesgarria, galdetu arnizun hortaz ere bai. Zeren aberastasunaren kontuak merezi du segurazki buelta pare bat ematea, pentsatu dugu hemen zenbat eta gehiago izan orduan eta hobe dela, eta badirudi azken urtetan ikuste konturatzen ari garela gero eta gehiago hori formula hori, ekuazio hori ez dela beti betetzen. Izatea diru gehiago edo aberastasun gehiago, gauza gehiago, komodidade gehiago, ez dela beti hobe, ez? Eta hau ez da ikuspuntu, nola erran, komodidadetik egiten dena, ez? Beti ere badu arrisku hori, karo, ze errex erraten duzuen, ez? Nik uste dut ez, eta handizetan begiratzen dugula ere, begi europear horiekin, ez? Hango komunitatetara, tarratan dugu, ostra, eske, klaro, hemen behar duten izerdakit. Ura jarri bertzaile, eta behar dute wifia, eta ostra, eske, begira non dauden, ez? Eta gero pentsatzen dut, joño, eske, agian badire gauzak garrantzitsuagoak bizian, ez? Eta horren aritik, galdetu nahi nizun. Karo, han adibidez, igual ez dago pentsioa, ez? Sektorea hunditzen dako, helduen dako, deskartados erakusketan agertzen den moduan. Baina agian badute komunitate sendoago bat, hemen ez duguna, ez? Eta orduan, claro, horrek ere ematen du zer pentsatu, han igual, ez dago materialki, ez, diru hori, ez duzu merkantilizatzen nola baitera inbertze, helduaro hori, baina, baldin baduzu familia bat, semelea bat, komunitate bat, nahiko sendoa zure inguruan, eta baratze bat eta ez dakit zer, haizu, agian egoera ez da txarra, eta agian haiei erraten badiete
hemengo egoera zein den zaharretxe batean, akaso batzuk errango lukete begira. Ez dakit nona bueno bez. Bai, segurazki azkenean ez da izan, egokiena igual ez da izango han dagoen egora eta hemen daukaguna, azkenean lortu behar dugu oreka bat, ez? Ez da posible mundu osoak kontsumituko balu edo koiztuko balu, Estatu Batuak edo Europa bezala beharko gintuzke hori esan izan dugu, ez? 3 planeta, 4, 5, ez? 5 Estatu Batu baldin bada eta Europa 3. Hori ez da jasangarria, ez? Orduan, hor oreka bat egon beharko litzateke, nik uste dut, kasu honetan, esan edit ongizate mailan, ez? Baina bai egia da, nik bai ikusten dut hori gertatu izan zaigu hemen ere, bai. Nik uste dut, balore hori komunitarioak eta gure aitona, amona, gurasoak eta bizi izan dutena, segurazki ongizate maila, ongizate maila asko ere bajuagoan bizi izan dira, ez? Eta berriz igual komunitatearen indarra igual handiagoa zen, edo gauzoetan ere bai bizilagunen elkarteak eta komunitateak, ez? Oraindik gauzoak zerbitzu barik zeudenean, askotan burrukain dute eta elkartu dira zerbitzuei lortzeko, gauzak hobetzeko, lan egin dute, guk hori igual galtzen ari gara nik uste dut, ez? Eta hori bai, honek horrelako herrialdetan bai ikusten duzu antolaketa eta proiektuetan ere bai, garamererako proiektuetan lantzen duen gauzeta, edo lantzen duten gauzetako bat da antolaketa. Eta antolaketa bai ekonomian ere, ekoizpen mailan adibidez, nekazariak azkenean bakarrik baldin badaude ahulagoak dira, baina antolatzen badira, betik lortuko dute prezio hobeagoak negoziazio garaian, ekoizpen hobeagoak, hori, orduan, lantolaketa alde hortatik bai da garrantzitsua ikusten da herrialde hauetan, hori. Eta, bueno, komunitatearen indarra bai ikusten da egia esan. Horrek ez du esan nahi ere, duintasunerako minimo bat edo ongizate minimo bat ez dutenik izan behar, noski, esan dezuna, adibidez, El Salvadorren badaude oraindik komunitateak ni orain uztailean egon naiz, proiektuak ikusten eta egon ginen komunitate batean oraindik ez daukana urik etxeetan joan behar dire, ibaira joan behar dira ura hartzera, edateko, garbitzeko eta ez da, letrinak landagunean da komunitatea adibidez, goratzen dut, eta letrina oso kaskarrak dituzte. Hor, beraiek igual orain arte bizi izan dira horrela, baina beraiek ere ikusten dute zer dagoen inguruan, eta beraiek ere nahi dute ura izan, noski, dangarria, eta beraien etxeetan denok bezala, nahi dituzte beraien letrinak izatea edo komunak eta erabiltzeko eta hori normala da, eta hori aldarrikatzen dute eta dira lehenengo beharrak, ez? Baina gero segurazki, igual antolaketa mailan edo komunitate mailan badauzkate beste balore batzuk igual hemen galdu izan ditugunak, ez bai. Hori, tentzait ere bertze kontu korapilatxoa da eta ematen duena hausnartzeko. Eta da, ze puntotaraino ere, beharrak edo desioak ez aldiren etortzen konparazioz. Oda ez, zuk usten duzunean bertze bat non dagoen erraten duzu. Haizu, nik ere nahi dut, ez? Eta hor, karo, da dilema zaila jakitea zer den egiazki beharrezkoa, akaso ez, ura bezala etxean izatea, errateko moduan, eta zer ez, adibidez telebista bat izatea, ez? Eta gero, egia da, bai edabideetatik, turismotik, gure iparraldekoek arat egiten ditugun bidaietatik, etortzen da kultura bat, etortzen da kultura globalizatu hau, ez? Kapitalista hau, konsumoarena, eta karo, horrek ere ez aldu kalte egiten, bertze zentzu batean, ez? Zeren, hoixen, ez? Sortzen duzu akaso beharra han telebista bat izatekoa, eta segurazki telebista bat ez da zerbait nolabait ere bizitza hobea egiten duena. Edo, hori da eztabaida, ez? Hori da eztabaida. Baina dutarik gabe sortzen ditu, ez? Influentzia horiek. Hor badaude behar batzuk, nik uste denak
edozein gizartek bermatuta izan behar dituena. Adibidez, ur edangarria izatea, hori nik uste argi duela edozein pertsonak, ez? Karo, ohituta baldin bazaude txikitatikan, eskolara joan aurretikan, ura hartzera ez da gize potura eta etorri eta... Baina batek badaki horrek ze esfortzua daukan, ze ere bai arazo dauden horreien atzetikan, batzutan potura juterakoan ura hartzera neskatoak bortzatu izan dira bidean, ez? Orduan hori beraiek badakite eta bildur hori sentitzen dute, gertatu zaio ez dakizen komunitatea. Orduan, badaude behar batzuk horien ikustet, gutxi gora berrek dauzkagunak, duin bizitzeko behintzak minimo batzuk behar ditugula, ez? Gero hortikan esan dezuna, beharrak, sistema kapitalista honek sortzen dizkugu, hainbat behar nire ustez ere ez direnak, kontsumismo sistema honetan, batez ere hemen, gu batez ere herrialde kontsumistak gara. Bai, ikusten dugu eta baina guri ez digute erakusten aurretikan lehen gaiak espoliatzeko edo ateratzeko garaian ze kalte dauden ingurugiroan edo ze soldata edo ze esplotazio pertsonengan, aurrengan, eta hori dena gu kontsumista gara eta guk horren sistema horrek bai, behar batzuk pixka bat sortzen dizkigu eta argi dago hor eduki behar dugula bakoitzak, hausnarketa egin behar dugula, erosterako gaiaren, benetan behar dugu hori, benetan horrek posago bizitzan posa gehiago ekartzen dit, ez dit ekartzen, edo askotan ere igual ez gaudenean oso ondo, igual zerbait erostera juten gera, eta horrek ematen du momentuan pizten zaituela, baina benetan hori faltsua da. Azkenean begiratu behar dezu zure barnera, hor benetan zuk zergatikan ez dezu bizitzen igual, o behar dezun zerbait erostea, pixkat, bizipos hori izateko, edo ez dakit nola esan. Zerekin galdetu beharko benetan zer beharko genuke gizarte honetan minimoa, hori galdera hona da, minimoa, klaro, orain telebistan gaude, telebista beharrezkoa da, baina telebistak ere bere funtzioa dauka. Itzali eta bota lehiotik. Bere funtzioa dauka ere, bai, baina, klaro, telebistaren atzean, hainbat sektoretan bezala, baita ere daude interesak eta ikusi beharko da hor zer, edo ze balore transmititzen diran, edo ze funtzio horrek ze esan nahi duen, ez dakit, hori, baina bai, noski beharrena da... Buelta pare bat emateko kontua, orain batez ere egu berrietan gaudela gainera, hau da gure kontsumismoaren piramidaren punta, eman dezagun buelta pare bat zer behar dugun eta zer ez. Azkeneko galdera bat, Iño, ipatu duzu, auditzetan hain zuzen ere erraten dugun kontsumo horren atzean ez dela ikusten ze inpaktu dauden inguru giroan edo pertsonen egoeran, soldatetan eta bar. Uste duzu, harrituko ginela ikusiko bagenu zer den hor atzean dagoena? Bai, nik uste baietz, harritu nik uste. Nik uste urte guzti, azkenengo urte hauetan, eta garapenerako Gobernuz kanpoko erakundeen hezkuntzako lana ere hor dago, baina orokorrean edo, badakigu, nik uste intuizio badagoela edo badakigula edo ikusi dugu, mobilakin adibidez leno ez genekien, baina nik uste hori gehiago zabaldu dela, mobilen atzean dagoen adibidez, mobiles de sangre edo odoleko mobilak, koltana eta hori guztia, Hor daukagu, egunero erabiltzen dugun teknologian, atzean dauden espolio eta esplotazio datuak nahiko ikaragarriak dira. Eta nik uste, igual datu guztiek ez dauzkagoela, baina badakigula eta horrela ikusten dugu, hainbat kanpainetan, badaude inguruko erakundeak hortan lanean eta hainbat datu mortitze eta potente ateratzen dituztela lortetik. Badago noski baietz, bai. Hombre, kasu honetan, karo,
azkenean ekonomiarako enpresak eta behar ditugu, ez? Noski, baino, karo, horri ikusi beharko dugu benetan enpresa horien atzetikan edo zein dan haber daukaten ardura sozial hori edo ikusten duten ere bai, ez, giza eskubideen urraketa egiten duten ala ez. Eta nik uste badaudela, ejemplu desente batez ere enpresa handietan, non hori guztia, agian modan jarri da ere bai, alde hortatik marketing bat, nola da inguru girokiko, inglesez dauka greenwashing. Bai, hori greenwashing, hori guztia hor dago atzean, dago, baino azalean, baino barrutikan benetan ikusten ditugun datuak eta hainbat ikerketan, ikusten da, gure sistema ekonomiko honetan eskubide urraketa handia dagoela, ez bai. Hortzen, buruko errotari bueltak emateko elementuak, mobil baten prezioa garestia da, ala garestiago izan beharko luke, baldin eta ordainduko balitz, baduen inpaktua eta behar dituen soldatak. Ez aldire merkeegiak, hortzen, pentsatzeko kontuak, edozein kasutan, pixkat joan gara hemen hildotik eta bertzea darretatik, edozein kasutan, hortzen, ultzaman egonen den deskartados argazki erakusketa, El Salvadorreko landa eremuko helduen bizitza nolakoa den erakusten duena, Ñigok erraten zuen moduan, ikusteko zein den dango errealitatea, baina baita ere pentsatzeko zein den gurea. Ñigo Odriozola, Tau Fundazioko kidea, mil esker handiz tarte honegatik. Zuri. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur fronte bat iritsiko zaigu eta giroa zertxo baite ez egonkortuko da. Zerua nahiko lainotuta egonen da eta tarteka euri apur bat egin dezake. Haizea oraindik harro ibiliko da, batez ere goizean, baina iluntzerako ahuldu eginen da. Temperatura maksimoetan apenas egonen den, aldaketarik berez epeletik jarraituko du. Ebro ibarrean behe-lainoa ager daiteke. Asteazkenean epeletik jarraituko dugu. Temperaturak beste koska bat egin dezake gora, bereziki hegoaldean. Gainerakoan hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira eta hego-mendebaldeko haizea ufadaka gogor ibiliko da. Beraz, tarteka traba eginen du. Oro har ateri egonen da, baina ez da baztertzen goizaldean eta iluntze partean edo gauean tanta batzuk botatzea. Ebro ibarrean behe-lainoa ager daiteke berriro ere. Bueno, hemen erraten azken aldian Angel Rekalde, biek gelditu ginen isilik, ez genekiela zer erran, ez da egia. Azkeneko aldian, etorri zen Kristoin liburu pilakin, Durangoko azoka hor zegoelako, hortik bi astetara edo, eta orain Durangoko azoka pasa dela, hemen txendugu berriz, liburu gehiagorekin eta kontu berriekin, hoxe, Navarralde Fundazioko bozeramailea dugun Angel Rekalde, atxaldeon. Atxaldeon. Bueno, Angel, Durangoko azoka, erraten zenuen hori merkealdietan bezala sartzen zirela pertsonak liburuen bila. Aurten bai, aurten horrela izan da, jendean dana ikusi sartzen eta zuzenean etorri, eta nik uste jendean aldetik egon da nolabaiteko borondatea edo gesto bat edola, hoize ez, 2-3 urtetan gauzak larri jundira, buelta eman behar zaio horri. Behintzat, hori da nire sensazioa. Ez dakit, konstiente izan dan, inkonstiente edo gogoa zegoen, baina eragina izan da hori. Eta egun batzuk izan dira, benetan masiboak. Jende asko eta salmenta asko. Osea, jendeak junda erostera. Ez zenuten batu igual Nafarroko txistorra edo pixeta amu bezala edo ez da izan hori. Apuntatuko dituz, ideiak. Ez, erraten zenuen hor gakoetako bat, ez, Angel, zuen kasuan, liburuan dana bat dituzte, baina bai, adibidez, komiki formatuak publiko batzuetan, batez ere gazteetan, baduela irisgarritasun gehiago, ez da? Bai, azkeneko urtetan, konstiente geha, ikusi dugu hori, guk egiten ditugu lanak eta hori, baina, gizu formatoa, ikerleen lana normalean izaten da hori, estesi bat, liburu bat, hor jarri dato guztiekin, hori oso aspergarria da,
hori divulgaziorako ez du funtzionatzen. Eta orduan, zer da funtzionatzen dena? Hoixe, hortik abiatu eta beste formato biguinago edo erakargarriagotan, hori bihurtu edo hori, eta komikia da gaur egun. Gaur egun irudien munduan gaude, hori da gure garaia. Beti pantalla, gauzak iruditan transformatu bihurtu behar dira, ez? Eta komikia funtzionatzen du. Baita ere bideoak eta bestelako, baina hori da beste industria bat. Hortara, oraindik ez du jokatzen olako ligatan, ez? Oraindik? Oraindik pentsatzen dut. Igual jubilatzen naizenean, igual hasiko naiz bigarren fase bat. Baina YouTuber jubilatzen. YouTuber. Igual futbolista, Messi di igual. Zango diote erretiratzeko eta bere. Bueno, hemen gehien saldu duzuen liburuetako bat, arrakasta handienetakoa izan da, hemen txenduzun, Gasteiz 1200, aurreko batean ekarri zenigun, konta iguzu pixkat, liburuan. Hoixe, oroar, pixkatu lertzeko, esango nizuke gu bi estan jarri genituela, Navarraldek, eta baten jarri genituen komiki guztiak, eta bestean liburuak, bereiztuta. Eta, arrakasta nagusia izan zuena, garbi izan zen komikiena. Honek bazun berezitasun bat eta zan, egilea han bertan egon zela, egunero, egun guztietan, han esegita, esklabo bat bezala, firmatzen, jendea etortzen zan, eta eta zeizenetan, eta hori, eta marrazkitxo bat egingo dizut, pixkat, sinadura bezala, ez? Eta lan hartu zuen, izugarri, baina... Oida, lehen erraten zen militantzia. Bere lanaren militantzia izan zen, bere burua promozionatzeko ongi egin zuen, eta hori nabaritzen da gero salmentetan, hori garbi da publikoari hori gustatzen zaiola. Egin zituen pila bat, etengabe, eta jende hurbiltzen zenean, zein da, eta egila, igual nik erosten bat, eta egia da, produktu bezala oso erakargarria dela, eta... Hori, funtzionatu zen, saldu genitun gehien bat hori izan zen. Baina egia da, ondoan, askoz modestoago, baina bestelako komikiak antzeudela, badakizu, Navarralden daukagula bilduma bat, Eneko Aritza, eta aurten atera degula Amaiur Gaztelu Baltza, eta bigarren produktu hau izan zen. Osea, gehien saldu zena, bigarrenik, honen atzetik izan zen Amaiur Gaztelu Baltza. Oso harrera ona izan zuen, eta jende asko pasa eta eraman. Aurten izan da Amaiurrekoa, egia esan oso komiki polita da, hau gehiago da lujo, baina beste ere oso ondo saldu zen. Horiek izan ziren komikien artean nagusiak. Amaiurrek badu, ez dakit, distira edo magia berezi bat Euskal Herrian, zuk sumatzen duzu olako zerbait, jendeari ez dakit, Bizkaian, Gipuzkoan egiten diola olako magnetismo bat, Amaiur badu misterio puntu hori. Nik pentsatzen dut Amaiurrek daukala gure memorian mezu garbia. Batez ere besteak dira, ez dakit zer, ulertzen da, ez da ulertzen, ze balore daukan, Amaiurrek dauka oso mezu zuzena. Da, independente izan geha herri honetan, estadu propio izan dugu, momentu baten konkista izan zen, eta hori izan zen, epika, erresistenzia, oso garbi. Gainera da, pixkat, David eta Goliaten mitoa, ez? 200 gudari, 5.000, 10.000 etxaien kontra, ez? Hori, hor dago. Badago alde mitiko bat, eta jendeari erakartzen dio. Oso garbi, hor kontatzen dezuna, gainera demostratuta dago. Gero badaude gauza batzuk, simplifikatzen dutena, baina indar ematen eta da. Normalean gerretan gauza nahasten dira, egoten dira, mercenarioak, hau besteak, señores de la guerra, ez dakit, bestelako figura, jendea baita ere, ez dakit, multzoka eraman da, ez dakit zer. Eta antzeudenak guzti hori, kenduta, Gazteluan gelditu ziren izan zen, voluntarioak, bolondresak, 200, naparrak, gainerako guztiak mercenarioak, aliatua, frantsesa, denak juntzien, eta gelditu ziren nafarrak bere erresuma defendatzen. Hor mezua da... Euskara. Bai, garbi da, plano guztietan euskeraz. Hor mezua oso garbi da. Eta nire ustez, gero ere oso epikoa da. Eta hori jendeari gustatzen zaio. Gauza simpleak beti gustatzen zaizkigu. Zein da gaiztoa, zein da ona. Garbi da. Eta historian beti ez da izaten hola, ez Angel? Ez, beti gauzak asko melodramatikoago eta neurri baten tragikoago ere, bai, eta bueno. Gogorragoak, nahasiagoak, komplikatuagoak. Bertze,
ez dakit, simbolo simple bat ere, pentsatzen dut matraka eman zutela Irulegiko eskuarekin. Ez dakit han bazoen presentzia berezia Durangon. Oraindik berde dago hori. Hori oraindik bere rekorrida egin behar du. Nik uste denok gaudela zirrara horrekin oraindik, baina horrek behar du digestio luzea. Hor nik uste dut mezu asko sakonago da, eta oso interesantea. Nik uste dut hori izan dela urteko gu bagindoa zen Amaiurreko gaiarekin, eta halako baten agertu da bigarren olatua. Gizu olatuak nola egiten duten, jun da etorri, ez? Horri ez dakit ezagutzen duzun, baina Donostin olatuak ikusten badituzu. Joatzen dute... Nafarroan ez ditut ikusi. Nola, hori ere Nafarroa da, Donosti da. Ongierrena. Bueno, hortxe, prestatuko ze horren komika ere bai. Denborarekin. Baskoiak. Hori, baskoiak garbi da, erromatarren garaian oso garbi dokumentatuta dago, Jaka, Kalahorra, Oiaso, Oiartzun, garai hartan Oiaso izango zen gehiago Irun, baina bueno, eskualdea garbi da, eta Iruña, guzti hori dokumentatu da. Eta gero, bestelako ikerketak demostratu dute Baskoiak eta Akitanoak herribera zirela, izen desberdinekin, baina izenak erromatarre jartzen zuten. Bertakoak ziren. Gero zer ziren, kanpotik esaten zuten. Baina garbi da, euskera iparraldean eta hegoaldean, Akitanian eta gaur egun Nafarroa Euskal Herria dena, euskaldunak ginela, baskoiak. Baskoien imperioa. Ez zen imperioa, Ez zen imperioa, hori ere jendea esaten dut, baina lehenago zer ziren. Ez, ziren jendea, bere egitura familiarra eta bere harremanak eta bar, baina ez zeukaten egitura sozietarioa, zen hori Erroma aurreko jendea. Erromatarrek etorri zirenean eta aginte hartu zutenean, beraiek sortu zuten gizarte honen egitura. Hiriak, potereak, instituzioak, harremanak, hori gauzatu zen. Lehenago jendea zegoen, baina olako garapen sozietario gehiegi izan gabe. Ezer izan gabe hori gehiegi esatea ze. Orain ikusi dugu esku hori ikusten dugu, hor daudela simbologia, alfabetoa, bazaudela teknika batzuk, horrek esan nahi du, bazegola komerzioa, bazegola harremana eta jendea egitura bazeukala. Ze puntoraino hori ez dakigu. Bueno, Irulegiko eskuarena izanen dugu horren berri, zuraski, bueno, urtetan, beraz, gozen, mantxo. Horrengoz, badituzue berri gehiago aurrekoan kontatu etzen igutenak, Angel, Banukasien inguruko liburu bat, hortxen. Bai, ekarri ditut bi liburu batez ere azken momentuan prestatu, bageneukan urtean zehar, honen prestakuntza, baina luzatzen, beti korapilatzen eta hori, eta azken momentuan ailegatu ziren. Hain zuzen, Banukasitarrak, liburu hau Banukasi, ailegatu zen Durangora furgonetak kargatzen ari ginen momentuan. Eta zuzenean hartu genituen errepartoko furgonetatik kajak eta gure furgonetan sartu, ez? Orduan ikusi gabe eta saldu da. Neurri baten ondo, oraindik inolako kanpainari gabe eta publizitaterik gabe zea, eta hala ere, gaia oso interesantea da euskaldun batzuen gaia, Banukasitarrak, euskaldunak ziren, baina islama onartu zuten, eta orduan zeukaten bere egitura propioa. Bere garaian aliatuak izan ziren Eneko Aritza eta Baskoi tradizionalekin, eta horrek eman zien aukera, hain zuzen, frankotarrei irabazteko, Kordobako kalifatoarekin nolabaiteko aliantza batekin, eta guzti horrek olako baldintza eta gehiago, ze komplikatu da, baina aukera eman ziren lehendabiziko euskaldunei independenteak, erresuma bat independente eta soberanoa sortzeko. Eneko Aritza hoiei esker olako aukera izan zuen. Hori ulertu behar da, landu behar da, eta horretarako kontatu behar da, Herriberan, Borja eta Zaragozaraino, hauek bazeukaten eremu baten bere presentzia eta bere indarra. Baina ziren, islama hartu zuten euskaldunak edo etorri ziren, nolabait ere, musulmanak kasu honetan eta gelditu zirenak, hemen eta hemengo kultura hartu zuten. Ez, ziren, euskaldunak bertako momento baten islama
onartu zuen. Hortik dator izena, kasiotarrak edo Banu Kasi. Kasio da izen erromatarra, pentsazazu, osea, bertako jendea zen, eta garbi da jauntxoa zen horkoa, eta musulmanak etorri zirenean, honek egin zuen bidai bat Damaskora edo, harremana hartu zuen hango kalifarekin, eta fideltasuna agindu, ez dakiz zer eta hori, eta onartu zuen bere erlijioa. Eta horrekin sartu ziren kultura hartan, baina ziren bertako jendea. Non zuten zeremutan eragina, hemen gaur egun Gaur egun nik esango nuke Nafarroako hegoaldea, Erribera, garbi, baitare Naiara, Logroño, Borja, zeharaino. Zaragozaraino garbi da, ze Zaragoza momentu baten agintea beraiek izan zuten, ja gero zabaldu zirenean, ailegatu ziren Barcelonaraino, baina hori ja da beste gai bat, osea, bere poterea zabaldu zelako, baina beraiek zeuden hori Zaragoza eta Araba tartean, Ebro ibaiaren goiko aldean. Indar izugarria izan zuten, momentu baten Musa beren liderrari deitzen zioten Hispaniako hirugarren erregea, bestea ziren Leoikoa edo Kordobakoa, eta hirugarrena, hau, izan zen, eta dokumentotan horrela agertzen da, hirugarren errege bezala. Ez zen errege izan, baina horrek esan nahi du, ze potere zeukaten familia hauetan. Horai, erraten dugula hori, kristautasuna, hemen, Nafarroan, Euskal Herria deitzen algunen, noiz sartzen da? Galdera potente. Ze azken finean, pixkanaka kristautasuna sartu da, nik esango nuke, eta hori nire hipotesia da, nolabait esatagatik, ez da hipotesi teorikoa, baizik eta kolokiala, esango nuke, sartu zela, baina instituzionalki, hori, garaiko poterea zen, garaiko erlijioa, eta elizak, eta obispoak, eta hau, eta bestea. Baina jendearen sinismena, oso lotuta, eta hori demostratu da, ze luze mantendu da, eta ailegatu da inkluso gauraino, hemen mantendu da nolaiteko paganismoa eta lotura arbolekin, hemen dentrolatria esaten zen, horregatik arbolak bazeukaten nolabaiteko hori, baina gero mari, sugar, olako mitologia paganoa beti egon da. Baina instituzionalki boterea eliza izan du. Besteak jendearen sinismenak, baina botere edo elizarik gabe. Gai hori oso konplexua da. Ze momentotan, nik esango nuke, hor gehien estudiatu duena izan da Roldán Jimeno, historialariak, baina hori ez dago garbi. Induzketa desberdinetan agertu dira gauza, datuak eta hola, baina oso zaila da hori zehaztea. Nik horregatik mantentzen dut hipotesi hori, eta da, instituzionalki poterekin lotuta, ze poterek jarri dituzten monastegiak eta hori, eta izan diren poteraren kudeatzeko guneak, orduan, hor egon dira, eta garbi da, hor daukazu, San Juan de la Peña, Leire, eta olako tokiak ez, Orreaga bera, hor olako monastegiak hor egon dira, eta kristauak izan dira. Baina gero jendengana baldin bazoaz eta esatea hori dela beren sinismena, hori ja diskutibleago da. Galdetzen nuen jakiteko adibidez, kasu honetan islama edo kristautasuna zer zegoen lehenago, zerrez, eremu horretan, diot, zeren seguraski handizetan pentsatzen dugu, hemen zirela kristauek eta etorri zela islama, kontuz agian etzen izan nola, eta ematen du ere pentsatzera islama hartu zen bezala kristautasuna ere hartu zela, modu berean. Bai, gai hori oso konfliktiboa da, oso diskutible. Historialari batzuk esaten dute, Eneko Aritza adibidez, lehengo buruzagia edo erregea, diskutible dena. Batzuk esaten dute, kristaua edo ez, edo igual, islamikoa zela, familia gor zeuden, azkenean ematen du Iruñeko erresuma kristauen aldetik jo zutela, islamen kontra, musulmanen kontra, eta musulmanak azkenean juntziren bere eremua galtzen eta desagertu ziren. Baina garbi da nahaztuta egon direla, naziak, ez dakit, gai hori delikata da. Adibidez, Iruñeko Gazteluko plazan agertu ziren bi hilerri eta baten garbi musulmanen erara hilobiak eta hor lurperatutako jendea. Osea, Iruñan
olako multzoa egon zen puntu horretaraino, hilerri propio bat izateraino. Kurioso da pentsatzea, inoiz ez dugu identifikatzen Nafarroa islamarekin, baina hemen ere bai, hemen ere izan zen. Bai, urte batzuk oso konfliktiboa izan, Orreagaren batailen inguruan, eta hori, 800, 700, hor mendearen aldaketa hortan, eta momento baten, familia honen personaje bat, Mutarrif, izan zen, Iruñeko buruzagia. Eta matxinada baten, bere etxaiak, belaskotarrak garbitu zuten, baina bera zen buruzagia, osea, agintea zeukaten Iruñan. Frankotarrak, banukasitarrak, musulmanak, aurrea eta gatazka izan ziren. Badire gauzak horra argitzeko, Angel. Bai, eta hori dokumentatuta dago, agertzen da kroniketan, eta Mutarrif hori uste dut 700 eta 89an edo hil zuten. Orduan, Orreagaren batailaren ondoren, baina independentzia baino lehen, osea, hor egon ziren tirabirak, poterea nork zeukan, hoixe. Juego de Tronos, erraten duten bezala, hoixen. Borraka horiek. Eta, hemen txen, bertze liburua, Federico Krutbigen inguruan, bere mendaurrean berrirakurtzen, hemen txen atera duten azkeneko liburua, hau ere, honek baditu argazki batzuk, Angel? Bai. Erreituzue bat, ez gehiegi ere ez, Lau gehiegi da historia liburu batean. Krutbig, Angel. Honek egin zuen proposamen bat, Sofopolis, jakinduriaren hiria, Grezian egon behar zena, irla baten izena eta tokia eta dena proposatu zuen, eta batzuk mundu mailean onartu zioten, baina hori ezen gauzatu, eta horretarako planuak eta denetatik egin zuen, eta proiektu hori horregatik dago argazkiak nun kokatuta proposatu zuen, eta batzeukan olako hori, ez? Sofopolis. Bai, hemen azaltzen da, eta hori beste gauzan artean, hau izan zen, ez dakit, gaur egun esango genuke genio moduko bat, baina garai hartan euskaldunak ez geunden genialidade batzuk aurrera ateratzeko moduan, ez? Frankismo garaian, eta euskara alorrean kristolana egin zuen, euskaltzaindiari bultza eman zion, eta momentu baten olako deklarazio batzuk edo diskurso bat egiteagatik, korrika exiliora jun behar izan zuen, frankismo beltzenean. Eta orduan exilioan egon zen, idatzi zuen liburu bat mitiko izan dena, Baskonia, hola da titulua, kriston eragina izan zuen batez ere garai hartako erresistentzia, frankismo garaiko etan, lehendabiziko etan, bera etatik gertu ibili izan, baina distantziakin ez zen eta buruzagian gertu, baina ez zer, eta berak ere batzeukan olako jarrera nahiko disziplente, distante eta kidekin, ez? Eta txiste bezala esaten zuen eta esan nahi zuela euskal tenebrosoen alkartasuna. Oso klandestinoak zirelako eta beti ez dakit. Hola, ez, eta Euskadiko tenebrosoen alkartasuna. Horregatik esaten dut, ez bera ere, eta ez. Baina, tipo oso azkarra, itzulpen gintzan kriston lana egin zuen, hizkuntzetan bera ezagutzen zituen hizkuntza pila, itzulpenak egin zuen txinotik, eta gauza oso bitxiak, alemana bera jatorriz izenagatik, bere aita uste dut aleman jatorria zeukan, eta hori, eta bera hizkuntzaren alorrean asko mugitu zen. Olako figura gaur egun ez da bater ezaguna, inor ez du ezagutzen, eta bere garaian berriz izan zuen bere eragina. Osa, bere garaian, izan zen arraun ezaguna. Bai, frankismo garaian, publizidadea ez zegoenean, ofizialtasuna ez zegoenean, baina bai, eragina izan zuen, eta orduan, jarraitzaile batzuk, lagun batzuk, egin diote olako, berarekin taldetan ibili diren batzuk, egin diote olako, ez dakit, omenaldia edo irakurketa edo zer den, ez? Baina, hor daude Balere Bakaikoa, edo Manu Ercilla, edo Xabiera Muriza, bere emaztea izan zena, Añez Caers, holako jende interesantea eta egiten diote nolaiteko biografia, baina baita ere irakurketa, ez? Irakurketa itzulpen alorrean, politika alorrean, eta hori da liburua. Liburu sakona,
oso interesante eta batez ere figura ez ezagun baten gogoeta bat, ez, behar dena. Figura honetara sartzeko balio duen liburua dau, nolabait ere ezagutzeko pixkat? Hurbiltzeko, ze gero berari irakurtzea zaila da, badauka gauza batzuk oso interesanteak, beste batzuk oso sakonak, gai potoloa da. Gaur egun zer errepresentatzen du zure ustez Krugby jauna? Iragana, azdura, ez dakit zer, desastre. Pena bada, hau da, figura bezala, Oteiza bat bere planuan. Baina Oteiza utzizun bere obra hola, eskulturikoa, ikusten zena, eta honek egin duena galdu da. Galdu da? Bueno, galdu, esaten dut. Memorian. Bai, esaten dut, ez dela bat ere ezaguna, eta gaurko instituzioak ez daukate inolako zaletasuna edo ez dute maite. Etaren mamuak nolabait ere jarraitzen baina ez zen izanetakoa, gehien bat izan zen, garai hartako erresistentzia eta exilioan mugitu zen jende beste bat hori. Hola. Baskonia liburuak, horrek adibidez, ez dakit, ze ideia transmititzen zuen, zergatik harritu zuen edo zergatik izan zuen bere eragina momentu? Irakurketa berri bat egiten zuelako. Garai hartan jendea ez zekien, zegoen irakurketa zen, lehendabizik karlistena, gero euskaroen irakurketa, gero Euskal Herria 7 probintzia, eta honek esan zuen, guzti hori zirela, konkista ondoko akulturazioaren emaitza. Eta orduan erabat ahaztuta geneukala gure jatorria. Eta orduan Baskonia ailegatzen zen, Garonatik, eta zentzu hortan Burdigala, Burdeosetik, Ebro eta inkluso Dueroraino. Eta Baskonia, bere garaian Dukerria eta hori izan zen, eta euskera eta Baskonia oso lotuta egon zirela, eta holako garapen. Nik irakurri nun aspaldin, orain ia ez naiz horitzen, baina segurazki hor memorian daukat, ideia nagusiak eta hori, oroitzen naiz, oso gaizki idatzita zegoela, ez dakit nola esan, zuzenean, ez dakit vomitatzen, dena oso azkar, eta zuzendu gabe publikatu zutela. Orduan oso interesantea zen, naiz eta irakurtzean, esaten hau pixkat txugundu behar zuten. Baina, izugarri provokatiboa edo, zen gure herriaren, jatorriaren irakurketa bat. Eta zentzu hortan, bera ikerlari oso interesante oso aparta. Erraten zuen lehen ere bai, Akitania, bere garaian Baskoiak eta Akitanoak izango zirela herri berdina herri deitzen alba da. Horrek erran nahi du, Akitaniako eremuan ere euskera solasten altzela edo antzeko zerbait ere? Euskera, proto-euskera. Gaur egun badago beste debate bat, Irulegiko eskua agertu delari. Esaten da, ez, baskonikoa, proto-euskera, euskera arkaikoa, akitanoa, gauzak nahazten. Garbi da, bazegola euskera bat propio zena, eta karo, gaur egun daukagun euskera oso lotuta dago, mailegu pila dauka latinetik. Igual, ez dakit, 140, batzuk esaten dute, inkluso 300 izan daitekena, mantendu du egitura, baina hitz bakea, lege, azten zea begiratzen, eta hitz pila latinetik datoz. Karo, pentsezazu, aurreko hizkuntza nolakoa izango zen. Segurazki, egituraldetik hurbila, ze hori mantendu da, baina gero, hiztegi aldetik, oso desberdina, ez? Baina, ni horitzen naiz, esaten dut, galdetu didazulako eta, baina Julio Cesarrek badauka liburu bat famatua, La Guerra de las Galias. Eta hori irakurtzen duzu, eta bera hasierako esaldia hori da. Guk Galia deitzen dioguna, benetan, 3 zatitan banatuta dago. Alde batetik, belga deitzen direnak, gero erdialdean benetazko galoak, eta gero Garonatik beste aldea zerikusirik ez daukaten akitanoak. Oso desberdinak dira hizkuntza, legeak, jazkerak eta ohituretan. Esplititoki esaten du. Eta gero, zu bazoa zara, eta ikusten dituzu, hilerria, hilak, nola esaten da, lapidak eta olako hilarriak eta olako gauzak, eta hor agertzen dira, akerbeltz, atxekin, jainkoen izenak, baina oso garbi euskaldunak direla, eta Akitanian. Berriz, hemen euskara mantendu da,
eta hemen ez dago olako horik. Bueno, igual han aberastasun gehiago zegoelako, eta orduan garai hartako gizartea han estableago zelako, eta batzeukaten bestelako estatusa. Hemen berriz, mendien artean eta hori gutxiago, hemen ez dago olako gauzak, eta euskara berriz hemen mantendu da, eta toponimian, bai, han ere toponimian ikusten da jatorrizko euskara. Bueno, ez da Garona, daukazu Garona begira nun, eta Garoña hemen gertu. Aran, Andorra, garbi da, izen euskaldunak, hori da, guzti hori lotuta, eremu garbi bat, euskararen eremua izan dela, ez? Baina, bueno, gaur egun batzuk esaten dute, akitano bat dela, gauza bat dela, eta baskoniko beste bat. Bueno, hori ja nire ustez irakurketa interesatuak izan daitezkela. Bueno, ja sartuko gineke beste debate baten, eta dena batera ez du merezi nahastea. Ez egita, Angel, badakizu noiz baitere, norbaitek egin duen proposamena Euskal Herria, norbait ere deitzen dugun iparralde horretan akitu beharrean, Akitaniaraino ere zabaltzea, eta Euskal Herria barnean aldarrikatzea bertze ere moiek Akitanian, bordeleraino. Bai, badago olako proposamena, toki guztietan olako abertzaletasuna eta olako debate identitarioak eta sortzen direnean, bat agertzen da bat La Gran Navarra edo La Gran Akitania eta olako gauzak, ez? Ni kritikoa naiz horrekin, ze azken finean, ni soziologian aldetik garbi daukat, nazio bat gauza bizia dela. Ez badaukazu bizitasun hori, ja ez da nazioa, da memoria, da ente bat edo abstrakzio bat. Baina Euskal Herrian daukagu nazio bat, eta nazioa da bere jendea. Hombre, zu baldin bazoa solako tokitara, eta esaten zu, hemen ze, Euskalduna zarete? Euskaldunak oie dira. Horretzen, garbi, gauza bera gertatzen da Logroño. Logroño oso garbi da, historikoki Nafarroako eremu izan dela, bere lurraldeak, eta garbi, historikoki beti izan da, ez? Gaur egun Logroñon ez dago ia, badago Laminiturri eta olako talde, baina erabat minoritarioak, horrez dago nazio euskalduna. Nazio euskalduna gora bera askorekin, baina hemen dago. Hau da Euskal Herria. Neri pena ematen dit, eta egun baten horiek esaten dut, gu jun nahi dugu euskaldunak, ze jatorriz horrela herri bera garelako, onartuko nuke gustora, ez da, etorri gure kulturara, gure herrira eta hori. Baina, ikusten duzu, ez daukala zentzurik. Herria, nazioa da jendea. Eta zein sentitzen da euskalduna? Hemengoak. Pentsatzen dut, hori da nire irakurketa. Bakarrik horrek, Angel, badaki, eta orain ez dugu demorik, baina horrek aldi berean, sortzeitu korapiloan dana bat, zeren orden baldin bada nolabait ere bizia sentitzen dena, horrek zerra nahi du, toki batean ez bada sentitzen, galtzen da. Hori zoritxarrez. Tuteran edo tafaian moztu beharko genuke. Momentu baten, nik uste dut ez dagoela horrela, ze momentu honetan dagona da akulturazioa, baina hurbiltzen bazeara, oraindik konturatzen zea, bere referente asko, Euskal Herrikoa direla, beraien Nafarra, eta Nafarroa gure ondarea da, gure izena, gure herria, gure nortasuna, dana. Eta beraiek oraindik esaten dute, gu ez gara baskoak, baina bai Nafarrak. Hori da gure arteko kontrasana eta gure pedrada, ez? Beste batzuk esaten dute kontrakoa, gu baskoak gea, baina ez Nafarrak. Esaten dute, bale, azken finean dena gurea da, hori gure ondarea, eta zentzu hortan landu behar dugu. Daramagu urtez, mende batzuk, konkistatuta, gure poterea, gure instituzioa galduta, eta zentzu hortan, akulturazio prozesua oso indartsua izan da. Baina nerri bezala oraindik hor gaude, eta nire ustez jarraitu behar dugu horrekin. Berriz, baldin bazoaz Burdeosea eta esaten zu, hau Euskal Herria da, uste dut nahiko friki geldituko zela. Akulturazioa, inkulturazioa da. Bi gauza desberdinak dira. Akulturazioa da soziologian ezagutzen den prozeso bat, eta da hori, ez? Beste zentzu baten politikoago genozidio esaten dena. Ez da gauza bera, baina hori da, herri bat hiltzea jende hil gabe. Kentzen diozu bere kultura, bere identitatea, bere nortasuna, bere instituzioak, eta herria hor jarritzen du, lanean, existitzen, eta egiten du, baina ja ez da herri hori. Hori Milan Kunderak badauka zita bat horretarako oso garbi, eta hori esaten du, ez, herri bat, hori kentzen badiozu bere historia, gero, etortzen zaie beste ipuin bat, beste liburua, beste historia bat, eta herri hori desagertzen da. Osea, kontuz olako gauzekin. Baina hori da kulturazioa. Inkulturazioa, inkultura, beste gauza, hori da ignorantzia, eta
beste historia. Bueno, inkulturazioaren kontra behintzat, eta kulturazioaren kontra, hementxe, banukasi, Federico Krutbigen liburua, eta hementxe Gasteiz, 1200, hemen Angelek proposatzen dizkigun, 3 liburutxo, Navarraldek ateratakoak. Angel, bueno, gaurkoan hemen utziko dugu, Euskal Herrian errepaso guzti hau eginta gero, Bordeleraino ere iko gara, gaurkoan, aski Angel, mila esker hondit. Eskerrak, zuri. Hor daukagu Olentzerorako opari politak. Badakizue. Hauxen dena gaurkoz magazinean ikusi duzue gaurkoan, pixkat sakon eta denso jarri garela, nazio gauzia dela, edo dela munduko desberdintasunen kontuarekin, zer den desirabera, pixkat urrun joan gara, merezi du batzutan horri ere tartea egitea. Bihar ere, hementxen egonen gara asteazkenean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.